Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin. Gideok aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki jauna. Kristo erruki. Erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztizantzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoiuz. Zure egiak jauna argitu egiten bilu okerra gitzanak. Bide zuzenera itzul daitezen. Egizu, izenez kristau direnek, ekintzetan bete dezatela eta agertu beren kristau izatea. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure egin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburutik. Egun haietan gaitxorik hiltzorian zegoen Ezekias. Joan zitzaion Isaias profeta, Amosen semea eta honela esan zion. Hau dio jaunak, antola izazu zure etxeko gobaberak itera baizoaz, eta ezera biziko. Ezekiasen orduan, horma aldera aurpegia bihurtu eta jaunario otoiz egiten zion. Oroiz zaitez arren jauna, bihurria da eta zintzo ibili naizela zure aurrean, eta begiko zitzaitusuna besterik ez dudala egin, eta Ezekias negarretarega egon zen. Orduan jaunaren hitza etorri zaion, Isaiasi, zazkio eta esan Ezekiasi, hau dio jauna zure aita Dabiden jagoikoak, entzun du zure eskaria, eta ikusi du zure markoak. Ara, zure egunak 15 urte luzatuko ditut, eta Asiriako erregearen eskutatik honez aterako zaituzte. Zu eta hiri hau eta neronek babestuko ditut hiri hau. Isaiasek orduan, ekarri, piku, opila, ezagir zaldian gainean eta sendatuko da. Ezekiasek esan zion. Zer izango dute ezaugarri berriz ere, jaunak etxean igoko naizela? Isaiasek erantzun. Ona jaunak eman dizun ezaugarria, bere hitza beteko duela. Akaz eguzkio, ordulariak 10 mailaz jaitsiko dagoen itzala. Igo erazi egingo duen atzera, eta 10 milaz jaitxia zegoen eguzkia igo egintzen atzera. Jaunak esana. Kanta Evangelioa San Mateoren liburutik. Aldi hartan bazijoan Jesus, larun batez gari soro eta barrena, eta ikasleak gose baiziren, galburuak moztu eta jaten hasi ziren. Hori ikusita farisearrek esan zioten, ara, zure ikasleak larun batez zilegi ez dena egiten ari dira. Jesusek erantzun zien, ez alduzu irakurri, Davidek egin zuena, bera eta bere gizonak gosetu ziren. Jainkoaren etxean sartu baizen, eta eskaintzako ogiak jan zituen.
Haietatik jatea zilegi ez izan arren, ez berari, ez bere gizonei, apaizei bakarrik baizik. Edota ez alduzu irakurri legean, apaizek larun batez jauretxean larun bata usten dutela pekaturik gabe. Nik ordea diozuet, hemen dagoen hau, jauretxea baino handiagoa dela. Bazenekite zer esan nahi duen esaera honek. Opariak ez, baino errukien nahi dutik, etzen ituzkete gaitzetsiko errugabeak. Izan ere gizonaren semea larun bataren nagusi da. Jaunak esana. Evangelioak irakurrita, ohartzen gera, Jesusen etsaiak aitzakirik txikienak ere bilatzen zituztela bere kontra egiteko. Eta adi zeuden Jesusek zer esango edo zer egingo. Eta ez bakarrik Jesusek, baita bere ikasleek ere. Eta edozer gauze, ala bilatzen baldin bazuten, aitzakirik txikiena izan da ere, bere kontra erabiltzen saiatzen ziren. Gaurko evangelio honetan bezala. Vemos esos que estaban en contra de Jesús, y el detalle más pequeño, la excusa más pequeña, era suficiente para atacarle. Hoy hemos visto que era un sábado, y el sábado se vivía, como tantas veces aparece en el Evangelio, de una forma, vamos a decir así, muy exagerada. Dios había dado a su pueblo el sábado para que descansara del trabajo, para que no tuviese que trabajar todos los días, para que hubiese un día de descanso, de estar con los amigos, con la familia y también dedicarle a Dios. Y había llegado a ser una esclavitud en la que no se podía hacer nada prácticamente. Lo que Dios había dado como un regalo a su pueblo se había interpretado hasta una forma que era agobiante, que era extenuante el tener que vivir de esa manera el sábado. Y por eso vemos que Jesús intenta, no sé cómo decir, poner sobre la mesa una reflexión al respecto. Que estaban interpretando mal esa norma y muchas otras, porque no se daban cuenta que las normas tienen que tener siempre una relación. Hay normas más importantes que otras. No todas están al mismo nivel. No es lo mismo tener que limpiarse las manos que el no matarás, por ejemplo. Entonces, por eso Jesús trata de, mediante la práctica, haciendo cosas de muchísimo sentido común, hacer entender esta realidad. Por eso tantos milagros aparece y los evangelistas lo remarcan, lo hizo el sábado. Era sábado cuando curó a tal persona. Los fariseos se enfadaron porque curaba el sábado. Pero Jesús lo hacía propio para que se diese en cuenta que el sábado no era para no ayudar a la gente, sino que tenía otro sentido distinto. Y ellos estaban ahí en un campo de trigo y tenían hambre, y era sábado. Y entonces hicieron el trabajo terrible de cortar un poco el trigo para comer algo. Y entonces han hecho un trabajo, y el sábado no se puede hacer ningún trabajo. Y por eso Jesús, que conocía la Escritura, y ellos también la conocían, les pone dos ejemplos del Antiguo Testamento, en el que David y sus hombres estaban muertos de hambre, tuvieron que comer las ofrendas del templo, etc., porque la vida estaba por encima de ese otro ritual, digamos, el hecho de que se iban a morir de hambre y no había más remedio que comer. Y Jesús se lo recuerda, ellos lo sabían, y por eso les daba mucha rabia que Jesús les argumentara con el Antiguo Testamento. Y luego les dice esta frase, que es del Antiguo Testamento también, es decir, no es algo nuevo del Nuevo Testamento, sino es del Antiguo Testamento, y ellos conocían, si algo conocían es la Escritura, y eso les dolía profundamente. Les dice, si entendierais lo que significa la frase, misericordia quiero y no sacrificios, entonces no condenaríais a tantos inocentes. Dice Jesús que lo que Dios quiere no es solamente un rito externo, sino que quiere que vaya desde el corazón. Y le da más importancia a la misericordia, a
al amor, a la ayuda, que a cumplir un rito externo. Y Jesús no está hablando contra el rito externo, no dice que no haya que hacer ritos externos, sino que hay que ver que ese rito externo tenga una base, por supuesto, interior y siempre dar la mayor importancia a lo que realmente es más importante. Por eso recuerda esta frase del Antiguo Testamento: misericordia quiero y no sacrificios. Los sacrificios eran aquellos que ofrecían una paloma, ofrecían un carnero, a Dios ofrecían alguna cosa así, y dice, ya desde el Antiguo Testamento, que más que eso, el sacrificio que no es agradable es romper las pensiones injustas, dar de comer al hambriento, visitar al enfermo. Esto ya aparece en el Antiguo Testamento dicho por Dios. Es un sacrificio mucho más agradable que ofrecer una paloma o ofrecer un carnero, el ayudar al prójimo, el dar de comer al que tiene hambre, etc. Y si eso ya aparece en el Antiguo Testamento, no digamos ya en el Nuevo, que Jesús lo quiere ver y quita todos esos sacrificios, palomas y carneros y lo que sea, y solamente queda el único sacrificio, que es el sacrificio de la misa, que es el sacrificio eucarístico en el que Jesús entrega su vida como único sacrificio y no hay que hacer ningún otro más. Y es el mismo que se renueva en cada Eucaristía. Eskatzen diogu bada, Jesusi guk bai uler dezagula esaldi sakon hau. Jainkoak sakrifizioak baino errukia nahi duela. Eta egin ditzago orain gure eskari. Eskatu dugu gaurko egun honetan, bereziki, beren etxeetatik urruti dauden guztien alde. Kristauengan beti harrera ona harki dezaten, eska dezaiogun jaunari. Eta gure itakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santua bereziki, Nieves Lopetegi eta Javier Perurena. Jaunak bere baitan hartu eta handik gurean egin dezaten, eska dezaiogun jaunari. Entzuna eta ona bihotzez egiten dizkizu eskariak, Jesu Kristo gure jaunak, bitartez. Amen. Gure kantuek ez dizute zuri eitza horri egotzen, baina bai guri salbamena ematen, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Horregatik, aigiru taldeekin batean goresten zaitugu pozez beterik kantatzen dugula. Santu, Santu, Santua, Santu,
Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Santu irizkizu bada horretargo hau ez zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikasleen eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau bere gorputza data, zuentzat emango dena. Afalondoan berdin karizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nire odolaren karizma data, itun berri eta betiko horren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire odolari. Hau da, sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogian eta salvamenaren kariza eskeritzen bizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure serbitzari onartu dituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizketu txalorenean jatinan gure segileak eta hildako guztiak. Berezikin Nieves eta Javier, harritzazu zure orpegiaren argitan. Errukizak izpituaren guk guztiok betiko bizitza iristu ezagun. Jangoikoaren ama Maria Doaixuarekin, San Jose bere senarrekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskiden izan diren santuekin. Haiekin batean bere zentzagun Jesu Kristo zure semenaren bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko alduzki horri Espiritu Santuarekin batean, osko eta hiltza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak, aginduta erakusleak jarretuz, itur gabe esan dezagun. Gure pekadaz eta gazteran, santu izan zure izena, eta hori zure erreinoa, egin zure nahiak zeruan bezala gurrean ere, nahi duzua horrekuntako horiak, barkatu gure zapak, gure dutuzun nahi apartatzen egin zizkero, eta ez duten atera gaitza zu jauna gaitz guztietatik ebai duzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskerrakatik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo, gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zu besanta apostoluei pakea guztien dizuet, nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoa bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizeran, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Zure pakea ekarri. Jangoikoaren bildotxa, zuntzen dezutunko pekatuak, errokin jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuntzen dezutunko pekatuak, errokin jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuntzen dezutunko pekatuak, Hona hemen jangoikoaren bildotxa, munduko pekatuak entzen duena zoriontsuak jaunaren maiaretuak. Jaunaren
Egin dezagun otoitz. Zure doaiak harturik otoitz egiten dizugu jauna. Misterioa ospatzen egun bakoitzean, deitu dadila gure salvamena Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zu egin Eta zure espiritu egin. Erika zaintzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean. Eskerrak, Amen. Aige